Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, ariketa honetan intentsitate totala kalkulatuko dugu. Lehendabizi, betikoa, zer egin behar dugu. Jakin zer dan duguna. Kasu honetan, 3 erresistentzia paralelo ditugun, beraz, lehendabizi egin beharko duguna izango da erresistentzia hauek bat bihurtu. Hau da, erresistentzia totala edo ekibalentea kalkulatu. Horretarako, hau da, egin beharko duguna. Hemen 10 volt jarrituko dugu izaten, eta pilaren erresistentzia ekibalentea zein da kalkulatuko dugu. Horretarako, gogoratu, erresistentzia totala edo ekibalentea bat zati bi gehi bat zati bost gehi bat zati bi. Hau da, egiten badugu, honen emaitza bost seiren on izango da. Oin ja, erresistentzia ekibalentea kalkulatu dugunez, intentsitatea zein den kalkulatu beharko dugu. Lehendabizi, intentsitatearen norabidea zein izango da. Betikoa, positibotik negatibora. Beraz, zentsu hontan fango da. Eta omen legea zer da esaten dagoena? Tentsioa berdin intentsitatea bider erresistentzia. Kasu honetan intentsitatea kalkulatu nahi dugunez, intentsitatea berdin tentsioa zati erresistentzia. Beraz, 10 volt zati bost seiren. Beraz, intentsitatea 50 zati 6 amper izango da. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.